lekua badago. Bai, aurrera. Orain dekantazu esperimentuarekin hasiko geha. Bi osagai nahastutak berriz banatuko ditugu. Orain baina ura eta olioa nahastuko ditugu. Olio eta ura nahastuta gero, dekantazuen butura botako dugu. Minutu batu pasatzen gero irikoko dugu. Orain hurrengo esperimentuarekin hasiko geha. Norte! Bueno, agur. Segi. Orain ura eta area nahastuko ditugu. Are guztia urarekin nahastuta gero, iragaz paperan botako dugu. Gorfeka. Dena, botatzeko. Oso. Lekoa. Ikusten duzuenean, arean gora gelditu da igaraz paperen eta ura bera erori da. Eta ikusten duzuen mentxe olioa gora dago eta ura hemen gora da. Ez bera. Zer egin dugu banatzeko? Irekitzen dugu eta ikusten duzuenez. Baina nahiko banatuta daude? Oraindik ez. Igual, utzi behar diogun bizkotxo bat, ezta? Gehiago. Bizkotxo bat. Hemen ikusten duzuenez, barea gelditu da iragaz paperan eta ura erori da probetara. Eta orain dekantazioen botua irekiko dugu. Ura eroriko da eta olioa botako dugu. Oet. Izarte? Olioa iriste den arte. Eta ura gehien erotuta Eta goiak? Eta olioa noa eta erori. olioa. Geratzen da?